Bake taldekoa bigarren, gaur Oiartzunen uda ondo zabiltza egiten, postu ona, garaipen bat lortuta ere, pixkanaka erremu hartzen, ez? Bigarren postu hau, konfiantza ematen dit, gainera Antxuolan eta bezita gero, hau esaten du, ondo nagoela. Eta forma, hemendik denboraldi amaitu arte, aguantat badut. Onenekin ibiltzea pixkanaka, konfiantza asko ematen dizu esan dezun bezala, zer modu sentsazioak aurrenekoekin ibiltzean? Sentsazioak onak izan dira, baina azkenean errepetxoa luzea izan da eta izasa pasatu dit eta azkenean bigarren. Bihar etxeko karrera? Bai, bihar etxeko lasterketa eta gainera torneoko maiota ateratzen dut, así que defendatuko dut daukan guztiarekin. Eskerrik asko, zorionak. Zuri.